Nordanor nola eta zertarako erabiltzen duen esplikatzeko eskatu didate, eta pentsatzen jarri naiz eta konturatu naiz, harrituta ere geratu naiz, zenbat erabiltzen dudan eta zenbat gauzatarako erabiltzen dudan. Eta pentsatu dut igual errexena izango dela azken asteagoetako adibide zehatz batzuk aipatzea. Azken asteetakoa ez, baina azken aldi honetan tesia egiten aritu naiz, eta ikerketan ezinbestekoa izan zait Nordanor korpusak aztertzen aritu naiz, baina aztertzen dituen testuak ze hizkuntzatatik itzuliak ziren, sorburu testuak noizkoak ziren, itzultzaileak gizonak edo emakumeak estatistikak ateratzeko eta funtsezko tresna izan da niretzat Nordanor. Ez bakarrik nire ikerketetan, itzulpengintzako graduan ere ikasleekin lanak egiten ari garenean, elkarlanean, edo haien graletan, gradu amaierako lanetan, eta bar, halako itzultzaile aztertzen dutenean, edo itzulpen zehatz baten aurretik zer egina zuen, zer ez, ze hizkuntzatatik itzuli ohi duen, zer argitaletxetan aritu den gehien bat, eta informazio hori guztian Nordanorren topatu ditugu, eta eskoletan ere, klasea ematen ari naizenean, edozein ikasgaitan konturatzen naiz, iaia astero egiten dugula kontsultaren bat oso modu espontaneoan, edo zertaz ari garela eta itzulpen zehatz hau, eta baina esango genuke susmoa dugu beste edizio bat ere egin zela aurrerago, eta momentuan bertan klasean pantalian Nordanor direki kontsulta egiten dugu, eta horrelakoak etengabe egiten ditugu klasean. Bestalde irakurle taldeetan ere, irakurle talde batean banabil, herrian, eta itzulpen bat irakurtzen dugunean, normalean ohitura dugu, itzultzaile horrek ze beste gauza egin dituen bilatzen dugu, dokumentazio lan hori egiten dugu Nordanorren bitartez, edo batzuetan duela gutxi lagun batek galdetu zidan halako hizkuntzatara itzultzen zuen pertsonarik ezagutzen oten nuen argitaletxe batean bilari zirela, eta oso simplea da, Nordanorren xede hizkuntza halako jarri eta horra gertuko zaizkigu horretan aritzen diren itzultzaileak, eta oso praktikoa da horretarako. Eta batzutan niri ere asko gustatzen zait, besterik gabe jende ezagunari pista jarraitzeko ere, jakin minutxagatik inoiz gertatu zait ikasle ohiren baten izena, entzutea komunikabide batean edo irakurtzea, itzulpenen bat argitaratu duela, eta pentsatzea, zertan dabil, hau itzulpengintza munduan dabil beraz, eta Nordanorren begiratu, ze ibilbide egin duen, eta holako poz txikiak hartzeko ere balio izan dit Nordanorrek. Egia esan, zaila egiten zait irudikatzea nola bizi ginen lehen Nordanor gabe, edo ni behintzat hainbestetan erabiltzen dut, eta alde horretatik nik esker ona baino ez daukat Nordanor sortu zenuten ontzat.